esan dugu bezala da ongerala biltzen desalojoa gertatu baino lehenagotikan inkluso udaletxearekin zazpi bilera egin ditugu eta gaur da egunan non ikusten dugu oso antzua izaten ari dela elkarrezketa hau ez dijoala inora eta pues argeta garbi esan dugu gauzak horrela jarraituta pues guk ez daukagula inongo intentziorik ba antzutasun honetan jarraitzeko ez dijoala inora beraiekin biltzea. Eta guk udaletxeari orain arte proposatu dioguna edo izan dago badaukagu berezko eta zemoriak aldekorekina behin baino gehiagotan esan duguna ekainean berez gutxik geratzen dena eta guk proposatzen genuen parte hartze prozesu bat egitea Donostiko eragile desberdinak barne bilduko zitunak ba behar espazio beharra daukatenak eta bertan proiektu bat elkarrekin eraikitza tartarako ba parte hartze prozesuan eta dal gobernuak beti esan dugu parte hartze prozesua edo begiz osea ondo ikusten duela baina borondaterikan azaldu gabe eta azkeneko zenteratu gara nahi da. Eta ja azkeneko bilaren esan zigutena da FP bat aurre ikusten dutela Zemoriako espazio horretan eta beraz gure proiektuan ez eta hitz politez josi badakigu ez dutela nahi gaztetxeari ematea erekin hori edo. Eta orain kortxonako asanblada biltzen da modu prekario batean, auzolkartean, krosiko auzolkartean, baina bertan parte hartzen zuten beste kolektiboak, ba, Urban 13 musika taldeak, antzerki taldea, HT-ren aurkako taldea, bakalean gelditu dira inolako espaziori gabe beraien proiektu aurrera eramateko, eta bertan umeak, aurrak, emakumeak, helduak denetariz zegoen, eta hori, ba, espazio gabe gelditu direla, aipatzea.